Kaixo familiak! Oraingoan, Abusun Euskarari Mila Baietz ekimenari buruz hitz egitera natorkizue. Zer den hori? Iaz ospatu genuen eguna da. Aurten maiatzaren 18an igandean ospatuko duguna. Euskararen alde egin behar dugu. Nola? Bada ikastola kanpoan Loskainezetik hasi eta sortuko dugun ibilbideari gutxienez 1000 buelta emanez. Oinez, patinez, korrikan, bizikletan, nahi duzuen bezalaxe. Zergatik 1000? Bada Euskal Herriari bira simbolikoa ematea bezala delako. Eta gaurtik aurrera idazkaritzan horrelakoak erosi ditzakezue. Badakizu zertarako diren? Bada egun horretan, bira bat ematen duzuen bakoitzean, norbaitek markatuko dizue, bira hori egin duzuela. Ahalik eta gehien egiteko. Ez ahaztu etorri ikastolara eta erosi.